zein da belarrak, sendatuten daurien belarrak, osa belarrak, bizkaialdean nola esatzen jake, eta berta sartu aldoguz, landaren munduan topetan duguzen izaki bizilun honek, eta gaitasun bat dekienak gure gorputzan emoten direzan gaixotasunak sendatzeko edo apurbet konpontako. Askotxo dauz, holan asko edo gehien erabiltzen direzenak, oso famatu da berbena bedarra, esango gaz latinezko izenak, batzutan igual berbena bedarra izenak aztegu, berbena ofizinal izan. Eta hori gero etzi, gaur ez etzi ingogu ukenduak eta horregasiko guen plastuet. Horrekin zan arrauntza zuringo gazen plastuet eta bekokien imintzen zan sinusitizerako eta gaur ninauen moduen sinusitiz eta mokoak entzako. Ikastaroaren helburuetako bat da justo hori, eztabaidatzea zer egiten jakun baliagarriagoa. Eta ikastaroaren izenburua horrelan esaten dugu, zientzia la superstizioa, zendabelarren afera eta botanikaren ikuspuntutik edo. Hiruki horretan, saiatuko gara ikusten bakoitza ze ezaugarriek osan, eta ia guztiek idekien elementu interesgarriren bat, edo ez dekien, nire ikuspuntutik herri medikuntzak dekon elementu interesgarrienetako bat da bere izenak esaten den moduen herri mailan zabaldua dagoen jakituria bat da. Gaur egun ez dago herri medikuntza askorik gurean, baserritarra gizartean egoten zen, ezta? Orduen horia elementu interesgarri bat esalako egoten kontzentratua jakituria egoten zein kurandero batzu, baina esan gaur egun medikuaren figurak dekon monopolioa osasunarekiko, ezta? Orduen, osasunaren autogestio maila altua egoten zen. Eta herri medikuntza horren baitan egoten ziren batez be oso larriak ez ziren gaixotasunentzako erremedio txiki asko, ezeko erremedio asko. Horrek eukitu zen beste arazo bat da gaixo bat larri egoten zanean, mediku barik heltzean zan apaisaia etzera. Orduen, badagoz batzutan gaixotasun batzuk oso gatzak direla herri medikuntzaren baitan dauzen tresnakaz osatutea. Erantzuna komplexua da, nik uste dut gaixotasun berriak badauzela, bizimodua ezberdina dalako, lehenago goten ziren gaixotasunak gaur egun ez dauz, lehenago goten ziren gaixotasun asko higiene faltatik, azaleko infekzio asko eta bakarrik higieneagaz osatu direzenak, ez da medikuntza kontu bet. Gaur egun barriz badagoz gure inguruan dauzen konpuesto kimiko eta jaten daguzenak eta horrekaz datozen gaixotasun asko gero eta sarragoa orokorrean gizartea gero eta sarragoa da eta orduen sarragarean eukiten dugu gaixotasunak gaztetan ez teko guzenak. Orduen ez dakitze oso ondo zer esan, nire ustez lehenagoko jakituriek balio zeurien lehenagoko gaixotasun batzuk osatuteko. Ez denak, lehenago minbizi bat sartuten maiatzun, osatuten zan berez edo egoten zan lehenago gauzat esate dutzien akoliko miserere. Hori zan, bat ipintzen zan tripeko minegaz eta egiten zan. Eta hori gaur egun dakigu gala apendizitisa. Lehenago, zeriko zeurien, egiten zan tripeko minegaz, hilarte. Baina egoten ziren erremedio asko zauriak osatuteko, edo tripeko minetarako, edo katarretarako, erremedio asko erabaligarriak zirenak eta gaur joten dugula esegia joten dugu farmaziara, ibuprofenoa hartuten edo ez dakit zer
eusek hartuten, eta bueno, agian, obviamente nik aurrekoan nire amamak apurtu zaben kadera, eta oin dela 60 urte, garauko zan oean, osatu arte, edo hor gehiago zan, eta oin hospitalera doa. Horrek guztizko zentzu badeko, ezta? Eta lango egiten mazu asiente bat, hospitalera eta osatu dutzu, eta oso ondo. Baina, bueno, gaur be, badagoen gaixotasun asko, ikusi berdaia egungo sistema medikoak benetan erantzuna emote hotzien edo ez. Baina, seguraski, minbizi asko eta lango gauzek, baina lehenako medikuntzak be ez zotzienak. Lehenagoko sistema medikoetan egoten zen ikuspegi orokorragoa, holistikoagoa edo. En plan, zu osotasun bat bezala eta bai nahiko espirituala eta religioso, baina gaur barri sartuten zarenean ospitale batera, ja sartuten zara edo birika bat moduan, edo giltzurrun bat moduan, eta zoaz biriken tailerrera. En plan, eta horrek be, emozionalki bedeko eragin bat duguan, eta obviamente gure gaixotasunean. Etnobotanika etimologikoki esan gure dago, alde batetik botanika eta batetik herria, etno edo kultura. Orduen berez, etnobotanika izango liteke landareak eta herrien arteko hartu emona, eta hori ikertzen duen zientzia. Ez duzetan sendabedarrei lotua egon, dago etnobotanikaren zati bat, ikertzen duena landare jangarriak, esaterako, edo ikertu aldituela tinteak egiteko landareak, edo egiten dira ikerketa etnobotaniko orokorrak. Hartu kultura bat eta saiatu kultura horretan presente hau zen ezagutzazko elementu guztiak. Erabilei dagokienez, baina bai elementu simbolikoak, ze landarekin zaintzen diratzeak, edo hori gaixorik hausenean bai hartuten zuena, baina bai zure ondoan izten duzun landare bat babestuko zaituelako. Erabilera eta sinesmenen esparru guzti hori hartuten dauen landarei dagokienez, claro. Normalean, etnobotanika zentratu da kultura zaharren ikerkuntzan, berez, hirietan badago zer ikertu etnobotanika, ikuspuntu etnobotanikoatik. Gaur egun, hirietan definez egiten dugu landareak jaten, landareak erabilten, ikuso sendabelarrak erabilten, gaur egungo hirietan ganera, etorkinen komunitate asko dago, eta oso interesgarria da ikustea, bakoitz etorkinak askotan etorten dire gizarte baserritarretatik, euren herritatik, baina ekartzen da hori ez eurekaz, sendabedar pilo bat, euren herritakoak. Eta oso interesgarria aztertzea egungo hiri eremuetan, zelan nahaztuten dire horrek ezagutzak eta erabilerak eta... Lehenago esaten zen, garbilan bazala, eta, dire obidade batzuk, ez? Kirola, ariketa fisikoa egin, droga askorik esartu, eta janari garbie jan, nik ez dakit. Eta gero bai, jakin zure gorputza entzuten. Gorputza askotan emoten dutzu seinale asko, eta egia gaur egungo bizimodua hain azeleratua da, medikamentu asko bakarrik dira seinale horrek ostontzeko, isiltzeko. Edo antiinflamatorio, agentak antiinflamatorio asko, minak entzeako doiz asko hartzen da. Eta momentu baten kendu behar dozu mine, igual jamasarako lanera, baina berez min horrek zeu zer esaten dutzu. Orduen, nik usteot gaur egun ikusten dela gure gorputzak dioen aztokula entzuten, ez garela gai entzuteko. Eta hori importantea da.